elkartu gara hemen, Gran Via 50, bereziki hemen lanbideren zuzendaritza dagoelako. Eta salatu nahi dugu, HT-erako Eusko Jaurlaritzak ematen duela RGI, Renta Garantía de Ingresos, baino askoz diru gehiago. Eta hori da salatu nahi duguna. Hau da inposaketa bat, HT-a da inposaketa bat, eta kaltetuak beti gara berdinak. Eta honekin hori da salatu nahi duguna. Ordainduko dugu ez dakit zenbat urtetan, zeren hau kreditoz pagatzen da, eta hau ez da gaur egungo eta inongo etorkizun on bat ekarriko duen gauza.